Beraz, sozialistok akordio honen valorazio positiboa egiten dugu. Behin baino gehiagotan eskatu digu beste taldeei urrat hori ematea. Herriarekin konprometitzeko une zail honetan. Pandemiak eragindako krisi gogor honetatik irteteko eta susperraldi justua sustatzeko. Bueno, ba, gobernuak posible egin du eta hori dudari gabe postekua da. EH Bildurekin adostutako neurrian, gobernuak lantzen ari zen hildotik doaz. Kalitatezko enplegua sortzea, etxe bizitzarago eskubidea bermatzea, lehen mailako harreta indartu edo klima aldaketari aurre egiteko. Baina neurri zehatzen gainetik gaur sozialistak orain dela sei urtea zitako akordioen zikloa jarraitzen Degu Eta are eta garrantzitsua goa, momentu zail batean akordioa finkatzen ditugu bai Euskadin eta baita Espainian ere. Eta hori posible da, sozialistok gobernu guztietan gaudelako eta esparru politiko osoan akordioa posible egiten ditugulako. Sozialistei esker inoiz ikusi ez den egoera eta sozialistak gabe pentsa ezina izango zena.